Sarako bestak orain, atzo arratseko kontzertuarekin, Erne Begiak eta Belarriak, hause burrunka taldea baita. Gaita eta perkusioan indarra, indarra indagairean, eta zita ere estudioetan, gaupa bilaren izkaren grabaketa zibaitu lapurriko talde unek. Eta hori izango da, ba, gutxuko da bera hilabete edo bi hilabeteko lana, eta helburua genuke zede hori ateratzea eguberriko, edo eguberri aldean, eta behar bada zedaren aurkezpena Uztaritzeko Artzaro Festivalean. Diskan, zahantzunan dugu? Beraz, be, gure gauntan entzuten ditugun abestiak. Eta batez ere azken urte untan, edo bi urte hauetan, atera ditugun azken zatiak, eta bineatek, bineatak morenak sortit dituen zati berri batzuk. Eta, batera, Ari gira lantzen proiektu berri bat, ba, gure burrunka formula egokitzeko egoaldeko saltsara edo beraz izango litzateke ba, kale desfile bat eta dantzari batzuekin su artifizialak. Ari gira zerbaiten lantzen. Sorpresarik emanen du berriz ere beraz burrunka taldea.